Hausnarketa. Hausnarketa animali hausnarkarien digestio prozesua da. Behiek adibidez, elikagaiak bi etapatan digeritzen dituzte. Lehenengo etapan elikagaiak pixka bat mastekatu eta irensten dute. Eta bigarrenean, hausnarketan, elikagaia urdailetik ahora igotzen da mastekatu eta irentsia izateko berriz. Geurea ere bada hausnartzeko gaitasuna. Geureak jirabueltan dabiltzan pentsamenduak. Geureak nasmasean dabiltzan ideiak. Geureak noraezean dabiltzan burutazioak. Aske eraikitzeko premia dugulako. Herria. Geurea ere bada hausnartzeko gaitasuna. On egin.